musikagintzaren historian bandak paper garrantzitsua izan du. Hogei urte begira da atzera botazkero, oroitzapen asko etortzen dira, nire zako ere bai, nire bain dela hogei urte handoen bizi nintzen, eta oso zorion txu gainera. Eta zuetariko asko bezala gogoratzen dut, eskolako bandaren lehen urratsak, lehen kontzertuak, handoaingo ospakizunetan. Tangoak dio, hogei urte, ez direla ezer, baina gauza asko daude kontatzeko, eta ez da erraza hogei urteko ibilbidea laburtzea. Horregatik ardatz edo ari bat bilatu nahian bandak izan dituen lau zuzendarien inguruan antolatu dugu gaurko ekitaldia. Jarraian eskainiko diguten pieza Marcelino Amenabarren arraunlariak Euskal Pasodoblea izango da. Eta zuzendaria Aitor Gaston Garmendia. Txalo gero bat ezagun.